Eta zorion izan diaten, gauden guztiak euskalduna garela, eta beraz, prentzaurrekoa euskara utzean egin dezakegula, eta hori beti ere zoriontzekoa da. Euskararen mundu horretan aurrera goaz, eta horren adierazpen bat dago, eta hori azpimarratu nahiko nuke ez da. Beraz, zoriontzeko gauza gaur, dakizuen moduan, iparra galdu gabe jardunaldien programa orkestera gatoz, eta horretarako nerekin dauden lagunak orkestu nahiko nituzke lehenik eta behin guzki alde batetik. Nire eskuan Daniel Landart, Euskal Kultura Erakundeko zuzendari ordea eta ez bakarrik hori nik izango nuke Euskal Kulturan orokorrean erreferente garbi bat dela Daniel, gero aipatuko duan moduan. Jokin Azkurun ere ezkerraldean getxo foto antolatzen duen begi handi elkarteko burua, ezagutzen duzuen getxo ezaguna da Jokin ere. Eta eskumaldean ere Jorka Zenabe, azken batean erakusketa honen egilea edo argazkilaria, ezta. Gero eurei emango dietitza, pixkat eurak dira azken batean ere, nolabait iparra galdu gabe programazioen protagonistak, ezta. Nik gogoratu nahiko nuke, azken batean ekimen honen helburua Ipar Euskal Herria getxo ezagutzera emateko ekintza anitzak antolatzea dela, eta horren bitartez nolabait Ipar Euskal Herria eta Hego Euskal Herria pixkat hurbiltzea dela helburua, ezta? Eta helburu orokorra hori baldin bada, eta azken batean helburu hori pixkat lantzeko hainbat ekimen antolatzen baldin baditugu, nik azpimarratu nahiko nukena da azken batean bilatzen duguna dela getxoko auzokideen eta iparraldeko auzokideen arteko harremanak landu nahi ditugula eta pixkat estutu eta pixkat finkatu. Hori da azken batean nik uste dut ekimen honen helburu orokorra. Helburu horrekin 10 urte daramatzagu Euskal Kultura Erakundearekin batera lan egiten eta helburu eta lan eta elkarlan horren emaitza da iparra galdu gabe ekimen hau. Eta hori nik uste ere azpimarratzekoa dela, eta ez bakarrik hori, nik gaur adierazten dut konpromiso hori ere etorkizunera pixkat bultzatu nahi dugula eta etorkizunean jarraitu ingo dela, ezta. Iparra galdu gabe ekimena 2 urtean behin antolatzen dugu, aurten tokatzen zen eta nik uste dut eskuan dikuzun programa guztiz erakargarria dela, guztietara zuzendutako programa, publiko guztietara programa erakargarria eta nik 2 ekimen zehatz azpimarratu nahiko nituzke. Alde batetik hemen gure inguruan dekogu argazki erakusketa eta horretaz hitz du bere egilea, Jonka Zenabezek. Azken batean oso historia polita dago erakusketa honen atzean eta erakusketa honen bitartez iparraldetik nik uste ibilbide polit bat egiten duela Jon Kazenabezek eta irudien bitartez nolabait iparraldeko indarra eta argia ekartzen dugu getxora, ezta? Eta beraz, irudi eta argi horrekin gozatzeko aukera ematen digu Jon Kazenabezek erakusketa honen bitartez eta erakusketa hau ere aurrera eramateko getxo fotoren eta begian denen elkarteren kolaborazioa eduki dugu eta Jokinek hitz egingo dugu honetaz. Eta bigarren, azpimarratu nahiko nuke bigarren ekimena izango litzateke urrian 22an, hain zuzen ere Daniel Landarti eskainiko diogun gure omenaldi xumea eta tipia. Lehen esan dut, 10 urte daramatzagu Euskal Kultura Erakundearekin lan egiten, iparraldea hegoaldea hurbiltzeko nahi horrekin, getxo eta iparraldea hurbiltzeko nahi horrekin, eta 10 urteko ibilbide horretan beti egon da Daniel Landart gurekin, eta omenaldi txiki honekin nahi genuke pixkat gure esker ona adierazi, eta 22an egingo den omenaldi honen nola egingo dugun azken batean Anje Dualden ezaguna den abeslaria den kontzertu baten gertatzen dugu. Anje Dualdek azken zuzen ere Danielek jarritako, beuren abesliei jarritako hitzen abestien bitartez egingo dugu. Zaila egiten zen niri Daniel Landarten ibilbidea pixkat gaur bi pintzela da bitartez adieraztea. Nik esango nuke lehen esan duan moduan Euskal Kulturan erreferentea garbi dako gula Daniel. Nolabait Euskal Antzerkiarekin lotuta gola bere ibilbidea, hainbat obren autorea eta zuzendaria izan da, baina ez bakarrik antzerkiarekin. Hainbat ezagunak diren, hainbat abeslarien abestien letrak ere jarri ditu Landartek,
Eta nik ere azpimarratu nahiko nuke euskal kultura eta euskararekiko daukan konpromiso garbia eta indartsua, ez da, bere bilbide luze horretan. Bueno, guk betxotik ere nola jubilatu ingo den aurten, nahi dugu nolabait guztia azpimarratu eta gure eskarrona adierazi omenaldi txiki honekin. Eta gero, programa programazioaren ezaugarriak edo badituzue, hor badago hainbat ekimen antolatu ditugu, kirola, kultura, gastronomiaren inguruan oso erakargarria denak. Eta beraz, nik aurten ere animatu nahiko nuke duzukide guztiei programazio honekin gozatzeko eta parte hartzeko bat hori da bilatzen duguna. Eta zer gehiago nik emango nioke hitza zuzenean, osakite eta nire landarzi, eta gero Jokin eta Jon Gazte.